Josu Madariaga Ingurumeneko Foru Diputatua eta Itziar Garamendi Herrilan eta Garraioen Foru Diputatua ondoan zituela, Jose Luis Bilbao Bizkaiko Aldun Nagusiak Ortuellan eta Trapagaranen burutu diren bi proiektu ezagutu ditu. Berziklatu hondakin handiak tratatzeko plantako instalazio berriak eta Ortuellako Orkonera auzoa eta Trapagaran lotzen dituen ia 4 kilometroko bidegorri berria dira. Hondakinak tratatzeko modulo berriak 300 metro kuadro gehiago ditu eta berrerabilia aldiren produktuak erakusteko eraiki da. Gizartean berrerabilerari buruzko kontzientzia handitzen lagunduko du eta erakunde ekideek, Koopera eta Emausek merkaturatzen duten materialaren salmenta indartzeko balioko du. Bizkaiko Foru Aldundiak Orkonerako trenbide zaharraren gainean eraiki duen bidegorria ere bizitatu du Jose Luis Bilbao Bizkaiko Aldun Nagusiak. Bidegorri berriaren elementu berezienetakoa mehatze trenbide zaharrean dauden 6 tunelak dira. Halaber 4 atseden leku eraiki dira bidegorrian zehar eta harana ikusteko behatoki ere badira.